Udako aukeren azoka ospatzen ari da Eibarren aurten ere. Eibar merkataritza gune irekiak Eibarko udalaren laguntzarekin antolatutako ekitaldia uztailaren 22, 23 eta 24an egingo da Toribio Etxebarria kalean aurreko edizioetako formatua errepikatuz. Hiriko 29 establezimenduk hartzen dute parte aurtengo aukeren azokan. Horietako 20 Toribio Etxebarria kalean jarritako karpetan egongo dira, eta gainontzeko 9 beren saltokietatik parte hartuko dute. Estanden kokapena, ostalaritzako terrazen espazioa errespetatuz eginda, merkataritzaren eta aisialdiaren arteko bizikidetza erraztuz. Eta guretako, gure departamenturako oso onuragarria da, bizia bai ematen diogu kalei eta aukera ona da guztiontzako ateatzeko produktuak, udako produktuak. Espero dugu egun ona izatea jendia etortzeko danetikan erostera, bai erropak, zapatak, garbitzeko gauzak, danetikan dakazue, eta lagunduko digu egualdiak laguntzia jendia etortzeko. Azoka gaur asteartea inauguratu dute Eibarko agintariek eta dendetako ordezkariek. Bertan, hainbat sektoretako produktuak eros daitezke. Arropa, oinetakoak, osagarriak, etxeko produktuak, kirola, optika, jostailuak edo parafarmazia, guztiak deskontu garrantzitsuekin. Bestalde, eta Kitxo Euskara Elkarteak azoka dinamizatuko du ohizko euskaraz primeran postuarekin, hiritarrak euskararen erabilerarekin sentsibilizatzeko eta faktorinean bere erabilera sustatzeko asmoarekin. Ekimenean parte hartzen duten guztiek erosketa poltsa bat eta 100 eurorainoko erosketa bonua irabazteko aukera jasoko dute trukean.